Itxaroborda naiz, idazlea, Baionan bizi, normalean, eta 3 asterentzat usurbilen naiz, idazteko ipuin bat. Eta hemen egiten dudana da, hirian ibili, hirian eta batzuetan hiri bazterretan ere, hemengo giroak harrapatzeko, batzuetan jendekin ere anonimoki hitz egiteko eta idazteko materiala biltzeko bezala. Herri txiki bat, baina herri oso bizi bat, eta nik uste da nortasun handiko herri badana, eta nortasun horren mantentzeko borrokan diharduna gaur egun batez ere, bai eskala mundialean da bai gertutik ez, Donostiatik gertu bizitzearen ondorioz, hiri handi baten eragin positibok eta negatibok pairatzen ditugulako. Ateratzen naiz, Baionatik eta beste realitate batzutan urtzen, hola bizi naiz. Eta uste dut hori udalbiltzaren xede hori estimatzekoa dela, horretarako sortzaileak laguntzen aldituelako, ikusten beste bizitzeko moduak bat direla, eta beraz idazteko gaiak ere hor direla. Idazten ari naizen tekstua ipuin bat da, narrazio bat, pixka bat orrialdekoa, beraz egin nahi du mikronovela bat izanen dela, horren buru. Eta badut bulego bat, prest, eta uzten didatena lan egiteko, hemen kulturetxean. Eta biziki nola egan interesgarria da bizitza eta lana, idaz lana, nola bere iztena alditudan ikustea, gustatzen zait hori. Egiten dudana da hori lekukotasunak bildu, batzuetan nolako formarik gabe, baina ere eginen ditut bisita batzu, eman dezagun handatzara joango niz Arantzadiko bi geograforekin, eta hor esplikatuko dizkidate hemen Orreagaren denboran egan nahi du 1000 urte horietan plantatu ziren zedari horiek ze signifikazio duten, errotarrien inguruan ere gauza asko argituko dizkidate.